Time lapse, luzaroan harrapatu eta bat-batean ikusten gauzatzen dena. Edo beste modu batera esanda, ordu askotako lana segundo gutxitan ikusgai. My life is painting. Mi vida es pintura. And dreaming also. Soñar con un mundo feliz, pacífico. A world pacific, beautiful. Hartu ditugu traste guztiak eta iritsi gara lekura. Buruan dabilkigun egoera, mezua, ilusioak, adierazteko kokaleku egokia aukeratu izanaren esperantzari eutsiz. Yo a San Blas, yo le llamo a San Blas mi rincón inspirado, es San Blas. Hemendik egin behar dugu, bai. Hauxe da lekua. Vida un poco de artista, de pintor, vida independiente, libre, al margen, o sea, es un poco pragmático, ¿no? No soy amigo de doctrina ni ideología, soy, como decía Albert Camus, mi patria es mi cuerpo, eso decía Camus, ¿no? Que me gusta mucho Camus. Badugu lehen terminoa, abiapuntu izango dena. Proiektatzen duen itzalak bezala, dagokion bidetik eramango gaituena. Hain zuzen ere, irudimena dantzan jarriko duena. La mimosa de San Blas. Erdian berriz, arretagune edota protagonismoa irentsiko duen subjektua, enborra bera. Bere inguruan ibiliko dira solte satelite guztiak. Es ermita románica de la época de la batalla de Beotíbar. Eta urrunago, erdi galdurik, ezer ezera salto eginez osatu nahi dugun ekintzari osotasuna eta sakontasuna eskainiko dioen enfokerik gabeko fokoa. Si quiero decir la verdad, ¿qué ha sido mi vida? Mi vida ha sido mi madre, Carmen Sansinenea Goñi, que era pianista. Ella me dirigió hacia el arte y el padre de la fábrica, joderme allí. Y la madre me dirigió y luego, si yo soy algo, gracias a la madre. Ella ha hecho mi vida. Eman ba egurra. Begirada non, pintzelkada han. Yo pinto lo que me sale de dentro, sin tendencia ni escuelas. No me gustan las doctrinas ni las ideologías porque tal como estamos viendo ahora, mira cómo está el mundo, ¿no? No me convencen las doctrinas, no sé. ¿Tú qué opinas? Lehena, harrapatu dugu behintzat. Rek-atu dugu lehendabiziko framea. Un dibujo bien, bien bonito. No tiene nada, pero es, mira. Eta bi, eta hiru, eta lau, sardina bakalau. Izango dira eta beste 14. Yo no me considero euskaldun, ¿eh? Yo me considero artista universal, ciudadano del mundo. Yo soy totalmente independiente y no encajo con, no me caso con nadie. Ari gara gorpuzten pixkanaka pixkanaka, segunduz segundu, hasiera batean irudikatu genuen amets prefabrikatu hura. Terminar los cuadros es matarlos. Yo no acabo nunca el cuadro, este no se acabó, es igual, son bocetos, son... Mi arte es impresión. Pero tuve una novia que se llamaba, medio novia, Esperanza Caparsol, ¿te suena? Se fue a Madrid luego y se acabó. Ahora no la he visto, pero está vieja ya, claro. Aurrera goaz, bai, beti aurrera. Ez dago etenik, amaierarik gabeko abestiaren estribilloarekin ari gara dantzan, borrokan, lanean. El arte, el cuadro son muy bonitos los cuadros, pero el oficio de pintor es muy duro, durísimo es. Y el de músico todavía más duro, porque además de componer, hay que tocar. Ba al da ba, ametsen erreinutik salto egin eta ilusioak, madarikazioak eta bestelakoak gurera ekarri, eta jende aurrean ikusgai konpartitzeko moduan jartzera baino gauza ederragorik. Toron, toron, toron. Un cencerro la he comprado, que a mi vaca le ha gustado. Qué felices nos seremos cuando vengas a mi lado. Con tus quesos, mi vida es candle in the wind, una vela que se va apagando. Bueno, eso también es un decir, no tiene nada que ver. No tiene nada que ver, pero es candle in the wind. Es. Eta konturatzerako argiak itzaltzen joango dira. Eta amaitu egingo da gure egonaldia. Goatxik hemendik. Ikusi behar gintuenak, ikusi gaitu eta. Una frase de: il faut voir le bon côté des choses. A la gente le diría que la vida, que no se reduzca solo a pasarlo bien, a comer, a beber, de jugar, que la vida también es crear algo, que no se vayan de este mundo sin crear algo, lo que sea, música, pintura, escultura. Etorri honea pastel hau, hurbildu lasai eta ikusi, hunkitu, egin lasai negar edo irrifar. Luze grabatu edota margotutako timelapsak bizirik irauteko, instant batean ikusi eta zure arnasaren gertutasuna behar du eta. Herri baten historia, matxin bezalako timelapsen ehiztariekin jaso eta kontatzen delako. Beraz, mila esker jauna. La gallina va panata, se ha puesto huevo, ha puesto dos, ha puesto tres. Yo defino el arte creación bella en libertad. Pero creación, cuidado, no copias, ¿eh? Y en libertad total, porque si no hay libertad. Y creación en libertad y sobre todo con sentimiento, porque si no hay sentimiento no hay arte. Es una mexicanada. A los artistas hay que juzgarles por sus obras, sea músico, pintor, escultor, pero no por su ideología, cuidado. Gracias a la vida. Que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Eso es lo que me ha dado la vida, a mí me ha dado la risa y me ha dado el llanto, las dos cosas.